Kaixo, Iune Mujika naiz, Arabako Batzar Nagusietako batzarkidea. Arrazoi asko egon daitezke Euskal Herria Bilduko bilkide egiteko. Hala ere, uste dut beti presente izan behar dugun arrazoi bat dagoela. Urteetan zehar eta azken urteetan are gehiago emakumeok kaleetan, lantokietan, herri mugimenduetan, hau da egunerokoan hartu dugun indarra politika publiko feminista eraginkorretan bilakatu behar da. Eta horretarako guk geuk emakumeok instituzioetan ere eragin behar dugu. Horretan gaude eta hortara goaz. Amesten dugun Euskal Errepublika feminista izango da edo ez da izango. Batu zaitez, egin zaitez bilkide.